This is the way you left me. I'm not pretending. No hope, no love, no glory, no happy ending. This is the way that we love, like it's forever. Then live the rest of our life, but not together. Wake up in the morning, stumble on my life. I need to know, I don't need to know. Bakitzu letra? Bai. Lip sync. A capella. Egun hon eguerdion atxaldeon Gabon azkeneko aldiz. Igo volumena. This is the hardest story that I've ever told. No hope of love. Baina azkeneko aldiz denboraldi hontan. Bueno, oraindik ez dugu hitz egin inorekin. Baina, ose da, por hecho, laugarren denboraldi bat egingo dugula. Ez etortzen Mika con un puro de copyright gure atzetik. Que nos diga Juan Cruz, ez dugula laugarren denboraldi egiten, ikusiko zuen. Etor dezala. No, baina gaur de despedida. Ai, que pena. Divortziatu gara. Ai, kendo. Baina gaur... Goratzen dit hainbeste Glee abestian. Glee zegatik, Glee ez agertzen abestian. Vale, pega todo, Hau, gehizte poiztu nuen agertzen zen? Fama a bailar. Horra ez duzenean, el expulsado es Juan. Jartzen zuten, esto para... Gauri egon da hil superongi pasatzen ni torturatzen Mikaren abestionaz. Temazo bat, Pues Es que verdad. Mika da increíble. Mika Ez dakit gero pertsona ez zarlakoa den, baina bera bestiak. Niri gusten Bera zitzen... zen abestia hori de... Grace Kelly. Grace Kelly guztoka daukat. Grace Kelly. Grace Kelly? Ditzen horra bestia. Bai! Beti hitz egiten dugu horrela, Yes. Grace, I try to be like Grace Kelly. Eta Lollipop? Lollipop guztien jatzen da, Beste bat. Zakete, bang on your lollipop, and your love's gonna Beste get you bat zer egia da. down. Sail on, behin jarri nuen abesti hori jendearen aurrean, eta esan zidaten kentzeko. Homofobak ziren. Bai, hate crime asko bizitzen ditut nire bizitzen, baina hori politena izan. Tu, zen. ni Eskerrik asko, atzo, Mika. atzo nintzen grabatzen, hemen Iruñan, bibazuekerako, eta urbildu zen gizon bat, nik izautzeat. Io. Hate crime. Ezi, karo, etortzen da horrela, Ezagutzeiat. gizon bat, esatera hori, eta nahi ezakit, joko nauen, eskatuko dian argazki bat, Biak. edo, ez dakit, Ze ordenetan. edo simplemente pasako duen. Bai, eta ze izan zen. No, sin más, telebistatik, eta ni, zein ongi. Eta gero ketutzen bera mazela mutrikukoa, eta bera eta ez dakit nongoa, Mela debakoa. gozo. Eta ni, Mela gozo. Zutetan, nire gipuzkoarra naiz, eta ni, perdón, Hate crime. Azkenean Perdón. bazen hate crime. Hate crime. Azkenean, bai. nire gipuzkoarra. Crime Oh of my the God. hate. Sin más, que ez dugu esan zerri ari garen agurtzen gaur. Despedida. Ke? Nola, esan dugu noski baietz? Zer? Gure demaldi. Ez? Ba, agurtzen bazat garrantzitsuagoa. Zer, moraldia bukat... Zein da? Nago flaber gaztez. Ez dakit nola zoazen. Zer, moraldia bukatuko da, itzuliko da. Baina baizu zer bukatuko den, eta ez den itzuliko. Zeo. Set hau. Egia Plato da. hau, set hau. Egoitza aldaketa. Edo, bueno, Bukatu. orain esan degunean hau, daukogu aukera Igual, zoragarri batean. bat gelditzeko supergaizki. Ja. Eta horrengo demoraldi esatia set xistrin jonetan berriz ere. izan daiteke baina zut uste, no? Juan Cruzeko konfirmatuko digu, baina printzipioz, azkeneko grabaketa izango. Igorre konfirmatzen dugu Bo. incluso. Azkeneko grabaketa set honetan. 3 urte pasa ditugu set honetan sartuta. Hotza eta beroa pasatu dugu. zen Hemen dagoen. egin dugu lo, hemen jan dugu, hemen denetarik egin Hemen dugu. lo egin dugu, hemen sexua apasionatua izan dugu. Hemendik Baina ba- bat bestearekin, ez. Hemendik pasa dira gonbidatu zoragarriak, eta ez hain zoragarriak. Ez hain zoragarriak. Eta gaur repaituko ditugu guztiak. One by one. Ez ditugu egin behar flop kultura seriak aurreko urtean bezala, ze aurreko urtean oso Flops. irregular ateratzea. Baina, hitz egingo dugu oro har denboraldiaren inguruan. Baina hori baino lehenago, Nik galdera bat disclaimer daukat. bat. Vale. Oh. Disclaimer bat daukazu nio Bai. galdera bat. Zer da 6-7? Gaztetxoenen artean bizitza kobratzen ari den moda berri hau guretzat hain arrotza dena. Bueno, No, broma bat da. berria. Horregatik nabil esaten, baina ez dozu uste jendea... Osea, gu ez gara gazteak, putada, bale? Ez gara gazteak. Eta gaude sartzen bizitzako momentu batean, non gazteek dakite. Eta gure lana da gazteen atzean joatea ondikan jakiteko, ze bestela ridikulua egiten dugu. Ez nabadoz. Joder. A ber, Joder.
zer egiten dute orai gaztetxeek? Erabili 6-7, zertarako. Simplemente erakusteko gazteak direla. Ze 6-7ek ez du esan ahirik. Orduan, hori ez dakizu, zesare gaztea. Bai, ez duela esan ahirik. Dela, como gauzatxo bat internet, en plan de, no sé qué. Orduan, simplemente utzi behar diegu beren nortasuna edukitzen eta beren gauza egiten. Orduan, ez zaude adoz gure lana dela, janatzetik joatea ondikan cool izateko. Ez, izan bargara gainera incluso divertidas, en plan, zer da hori, zezarra nahi zen. Ze gauzak eta les encanta. No, eski bai. Claro, zidenak izan gara nerabeak eta gazteak eta izan nahi dugu como ezberdinak eta arraroak eta joa, mazk ez duzu lertzen, la bai. Beste egunean Orioko gaztetxean 15 neraberen aurrean deitu nion Lindaneri Alma de Kantaro. Eta begiratu zidaten behiak trenari bezala. Ze, 250 urte ditut. Baina esan nahi dut, geroz eta helduagoa bilakatzen zaren enean, geroz eta burrunago zaude de la vanguardia. Orduan, galdetu digute, banbalin artean, ea zer den 6-7 eta oso grazioso irutu zait. Baina honetaz gain, esan disclaimerla, segero beste galdera. No, silmas, egin dut lo super gaizki. Mola. Nago alergiarekin, que nahi dut nere buruaz beste egin. Ditut muki batzuk, que no me soporto ni yo. Ordun, igual nago, normalean baino pixkat insoportableagoa. Gau da gut emango diogu bedauda diadi. Bedauda ez demora diadi. Nasaltasuna. Kagai fuge korrektan. Ah? Ok. Ba, daude hainbat kapitulo. Begira, eske begiak ireki ditzazket, hau gehienez. Ezin dut gehiago, te lo juro por mi vida. Chica japonesa. Eske ezin dut. Que fuerte. Egin dut lo super gaizki. Ze gaizki egin duan lo. Ez naiz bakarra, bakit jende gaio gaur egin duela gaizki lo, begiratu dut interneten ea ilargia non zegoen, printzipioz normal dago. Zer datu zaila? Lapurtu egin dute No, gauero. printzipioz normal dago, ilargia, orduan ez da ilargiaren errua. Baina Merkurio non dago. Merkurio oso ongi dago. ez dago. Merkurio homofobo. Merkurio eman dut nik baino bat. Orduan, Let's go to amaitu the da beach, denboraldia. bitch, let's go get away. Ez daukagu aktualidaderik, baina badaukagu gauza bat. Aurreko atalean, ze ondo pasatu genuen aurreko atalean. Ze gonbidatu. Gogoratuko dezute izan genuen momentu zoragarria aurreko atalean. Oso virala egin dena, sare sozialetan eta guztiak zaitate 6-7 komentatzen bideoan. Asuntoa da, daukat galdera bat, pasaden kapituluetan ez dudala aurkeztu, ez dut mai gaineratu. Wow. Eta nahi dut zurekin partekatu. Kontuko zineak, zezuk gaztea ezaren enean zaude, Oye, guapa, vanguardia askot. Gerra biz gaztea. Ez gara gazteak, tia. Hori onartu behar da. Gazteak bai, joder. Hiru denboraldi egituko fla. Nik oraindik dut Bai, eta igorbe bai da gaztea. Ez, baina nik oraindik dut ez da 30. Bale, guai. Then what? Bale, oso polita. Then what? Zer da Zer da? Ni. Lola Lolita Land? Pero, Zer da? Daniel, galdera hori dago al nivel de 6-7. No, badakit. Ridi, Badakit. incluso. Eta gero dukot bat okerragoa. Bueno. Orduan, zer da? Lola Lolita Zer Land da, Lola Lolitak antolatzen duen como ezagik nola ditu, festival bat, jaialdi bat. Orduan, alkilatzen du espazio bat, pues izan daiteke aquapark bat, izan daiteke... El Palau Sant Jordi. Ez, izan daiteke rollo parque de atracciones o espazio bat, eta bentan motatzen du. Pues urtero doka tematika ezberdin bat, urtero izan da zirkua. Orduan bazegoen tio bibo bat, eta bazegoen como espazio den showak eta payasoak, eta no seke. Orduan da como evento bat, marka askok patrozinatzen dute, orduan jendeak ordaintzen du sarrera bat, nahiko merkea depende dena, no? Baina, bueno, egia esan ez du asko kobratzen, eta hori, pues, como ongi dago, no? Nork ez du asko kobratzen? Lola Lolitak. Benetan? Sarrerak dira, como 25 euro. Eta zirko hau montatzen dago, horretarako? A ver, rentable aterako zaio. A ver, eske markek imagiatu ze dirutza jartzen duten. Eske hor no. Ordan gero jendea joaten da, eta ematen diete opariak, markek ematen diete opariak. Pues bolo on bat izango da. Bai, da como evento bat, ez influencerentzat bakarrik. Vale. Eta como que egiten duzu meet and greet Lola Lolitarekin, eta ezagutzen duzu, eta argazki, eta no seke. Ikusi Lola Lolita movida bat edukitzen en la casita de Benito. Nire bigarren galdera bueno, zen, que es la casita de Bad Bunny. Buah, gorrotu dut Bad Bunny. Gorrotu dut Bad Bunny. Join. Kontatu, mesedez. Da hot, bai. Bai. Jarraitu? Seguro guztu du. Vale, baina, eski da como... Tío, nik espero una askoz gehiago. Da berriz ere, go man give us nothing. Zer da la casita? Go man... Da, etxetxo bat, sartzen ditu, bertan, pertsona argal aberats guztiak. Baina, non dago etxea? A ver, pues daude como estenatoki ezberdinak, eta hemen dago como etxetxo bat. Baina da escenografiaren parte, ez da benetazko etxe bat. Gero barruan dago como bar bat, eta no seketa goten dira. Osa da como reservatu bat, baina escenatoki han. Bai. Gozar. Ix. Vale. Total, ki joten dira denak aberatsak eta argalak, eta bat mani etertzen da momentu batean hor, como, ez ongi pasatzen dugu juerga, baina como, ridi perdida. Da bastante ridículo, eta gero ateratzen dira gizon
andaluzak. Esatera en plan, no sé qué, Puerto Rico, hacha, no sé qué. Ridi. Vale. Baina beti die gizon andaluz berdinak. Nik ikusi dituenak denak dira gizon andaluzak. Estopa. Uf. Vale. Total, ez te gustatu bere showa. Ikusi dudana, izan da como, give us nothing. Bai, Osea, Deus. Beira. Debí tirar más fotos. Debí tirar más billetes Beira. a la escenografía. Adibidez. Ba ez da gertatu. Zer esan behar nuen? Ba ez dakizkit gauza horiek. Ez dakit zergatik, ez dakit zer den. Baina bai ikusi dut jendea egiten oso divertigarri aurkitzen dut zerbait. Famatuek batzutan egin behar dute ongi pasatzen ari direlaren itxura. Eta hori asko gustatzen zait. En plan, jendeak igotzen dauenean bideo bat rollo, ni en el VIP del Primavera Sound zadiaiak, en plan, eta da como oso gauza artifizial impostatu bat. Eta hori ikusi nuen dela kasita eta zuen ulertzen. Eta entzun dut Carmen Lomanak ukatu zuela gonbidapena. So delicious. Perfecto. Ukatu. Perfecto. Esan zuen, ni ez naiz joango ara nire gorputza kosifikatzera. Emakume bezala. Gusten dejaz mordo bat ideia haude. Bad Bunny me llamó porque estoy tori buena. Eta hori Carmen Lomana bere, 180 urtekin, yo no me voy a cosificar. Ba, ez dora garriagoa da, Carmen Lomanarei la tercera ola del feminismo, la cuarta ola. Berak hasi du la cuarta ola. Ba, ez que esan dau, ez nasan bihar horra nire gorputza kosifikatzera, eta beste jendiei ukondua sartzera egoteko lehenengo filan. Ez que hori gertatu da Ez que oberena da. Zer egin, Lola Lolita egon da etxetxoan. Baina etxetxoa ez da egon Lola Lolita landan. Eta zer egin zuen Lolak etxean? No, sin más ikusi gut tipa batekin como diskutitzen egon iztelako lehenengo lerroan. Sartzeko ukondoa. Esaten, soy Lola Lolita. Dago como delirio kolektibo bat banirekin, sentitzen dut, egiten duen showa, ez da Ainona, bera besteak dira como, vale, ok, onak, generikak, no seke, ez dira nire rollo, baina horretzen dut jenderi guztiako izatea, baina da, como, hain sin más. Hain sin más. Rollo ez doazte, Osa, eski gero ikusten duzunean, Lady Gaga, Taylor Swift edo Beyoncé, Joan benetako kontzertu batera. Flipatuko duzue, porque ordari ikusiko duzue, benetako show bat, en plan, oh my god. Joan benetako kontzertu batera. Eta honen hildora, badakit honek irakurketa arraroak dituzela, eta denak daude eginda, bale? Baina esan behar dut gauza bat, bihurtuko naiz boomerman, eta gero enderezatuko dugu hortikan. Zegatik da famatua Lolita. Badakit zergatik dan. Baina esan nahi dut, sortu da movida guzti hau, non pertsona bat famatua da, normatiba delako, maja delako eta normala delako. Badakitu, ez da en plan, zein da influencer batek daukan talento partikularra? Pues más o menos maja izatea. Bai. Ez dago gehiago. Baina orduan, oso kurioso iruditzen zait, bihurtzen direnean como figura oso influyenteak normalak izatearren. Eta jendeak aldetzen diren la red carpet eta haiek jarraitu behar dute egiten su traje de chica normal, badakitzu. Eta adibidez Lolita Landen dago con un body de pelo y de colores super magnífico, tematika zirkua da, baina gero dauko orpegia super normal, eta dauko clean look koleta bat. Eta ez dut ulertzen zure puntua. Egin behar dezu. Justo Lolita ez da super normala, ez da normalena. Ez da? Vale. Da como que dauka su risa, eta da como oso maja, eta oso naturala, eta oso no seke. Baina naturaltasuna... Da gutxinez, niri gustatzen zet, niri egio esan me cae bien Lolita. Eta niri este drag de erosiko dut un Louis V, ay no, este es muy barato. ¡Oh! Oso divertigarria da. Lola Lolita ez da kantzar de mama? Ez, bai. Vale. Lola Lolitak egiten du gauza bat, nire esku gustatzen zaidara, eta baloratzen dudana asko, dela ez duela simulatzen humiltasun faltsu bat. Aberatsa da, eta esaten du aberatsa dela. Vale. Eta nik hori baloratzen dut gehiago, ez denez, no, ni oso humila naiz. Ni bakarri ditut, 3 pisu Andorran. Ez gehiago. Betara mierda, txeka. Vale. Ba, beira. Nire egut, zuzenean esatea. No, eski, el Luis B, todo perfecto. Bai. Norok zeukan etxen enpresa bat? Badakit gauzaliak gaukala. Eta artista askok. Baina esen, Aitana? Edo Rivers edo delako norbait. No, Rivers ez. Vale. Eldu naiz duela gutxi. De hecho, Rivers bastante perfecta. Bai, Rivers da albañil jantzen zen, esaten, voy a trabajar como Carmen Lomana oberena. Bale, ikusten, haien grazia dakate. Eta gero, honen kontraparte maskulinoa suposatzen dut dela como la velada o los streamers edo olako movidaren bat. Bakitu, jende normala famatua egitea, niretzat oso frustrantea da. Zezuk egiten duzu famatua Lady Gaga, eta eta ditxu como kontzeptu mordo bat, eta ditxu esateko gauza mordo bat, eta dau pentsamendu como super vanguardista eta super interesgarri bat. Esan direke listaagoa edo tontoagoa. Lunakik deuko diskursua, deuko kontzeptua, deuko proposamena artistiko bat. Ibai Llanos no tiene nada.
Ibai Llanos tipo bat majua dena. Edo Lolita tipo bat baina magia Ibai dena. Llanosek badu karisma bat, badu entretenimendu punto bat, eta niretzat Ibai Llanosek egiten du, pues jo que se, norrezan, baino... Xabier Euskitzaren lan berdina, komentatzaia izan da. Ez hori norrezan nahi. Vale. Ez dene dut niretzat Ibai Llanosek egiten duela lan gehiago Iggy Popek baino. Vale. Baina hori da zuk Iggy Pop galatu dezulako. Bai, ez dekit beste gizon bat. Nik uste dut eszenatokian... Bon Jovi. Nor ditu lan gehiago, Ibai Llanos edo Bon Jovi? Nire ustez Ibai Llanos. Ba, nire aurkezpen eszenikoa, iruditzen zait 1200 aldiz interesanteagoa Iggy Pop Ibai Llanos baina. Hombre, holtza batean nik ere nahi guti. Horregatik. Ze da tio majo bat, baina ya está. Ja, lo que pasa que sí, Iggy Pop ematen dit ja, como... No, baina hori da zapore asunto bat, hori da gusto asunto bat. Hori da badaki gusta, baina presentazio artistiko bat baloratzen dut. Hombre, eski, Ibai Llanos ez da presentazio artistiko bat. Badakit, baina da, entretenitzaile bat. Vale. Ya está. Baina iruditzen zait historian zehar entretenitzailearen figura joan dela geroz eta gehiago deskafeinatzen, eta atzo jarri nintzen nire papel albalesko txapela, eta pentsan eban, segatik da hain insipidua jendia. Lehen entretenimenduaren arloan, zegoen posicionamiendu gehiago, eta hain usteot, ikustaldiak maximizatzeko jendia dela oso floja. Eta oso generika, eta oso rantzia. Nik uste bai ez. Justi Ibai Llanos dut asko posizionatzen dela. Ba, beira. Eta dela como zerbait guai. Zorionak Ibai Llanos entzat. Igual oso pertsona ignorante bat anabilemen tontuaren egiten. No, bai asko direla como hori, como son neutrak eta oso tal, baino. Hori gertu da toda la vida de Dios, Bai, Hora izango didazu, lengua artistak zirela, vamos, la vanguardia, eta ari zirela hitz egiten. La movida madrileña. No sé qué. Hombre, por favor, pues adibide. O sea, jendeak, diruagatik, bueno. Te voy a matar. Bai. Orduan. Ez da zer berria. Vale. Da, como que hori eskeni nago, ez dut nik internetaren oso defendatzaia naizela. Bai. Baina da, como, tio, osea, ez dut ikusten hau beti gertatu dela, en plan. Bai, eta gero gertatzen dela alderantziz, que posizionatzen dira del lado que no deberían posicionarse. Cuando toca, no eski bai ez. Bai. Orduan da, como, no sé, nik atziko ziren bideo bat oso interesgarria, eta aldi berean oso nazkagarria. Metele. A ber, bideo azten zen Inés Hernand, ekin. Inés Hernand podcasteko laguna, txalo bero bat. Inés Hernand esan zuen, en plan, balen, en plan, ni, esa, como que, hipokrita bat izan daiteke, edo klosten da. Kontra esankorra naiz. Kontra esanak izan... Komplexua naiz. Oye, vale? Por favor, no esan ongi, que no estoy bien. Baina, zabit ezaten kontra esankorra? Bai, baina nire dut ongi ezaldu. Maite zaitu. Kontra esanak izan ditzazket. Nire baitan. Bai, eta feminista naiz, baina bat baina guztuko dut, eta guztet zait bere musika. Dena perfecto, ya está. O es que... Es que ze kontra esan dago? Pues a ver. Azaltzen dizut. Jo perreo sola. Mesedez. Total. Que tipo batek erantzuten zion en plan, no, es que claro, es que cuando nos interesa sí, pero cuando no nos interesa, no. Bai. Eta como, girl. Eta berak esaten zuen zen en plan, claro, es que horrezo horrexa da, gustoko ez dituzuen gauzak kantzelatzea, eta ez dituzuen kantzelatu gustoko dituzuen gauzak. He has a point, the thing is, zer da kantzelatu behar duguna? Bad Bunny da oraintxe bertan gure etxaia, ez nuke esango. Bat ere. Ez nuke esango, ustu baudela beste kantzelazio aurreko asko. Baino tipo honek zeukan kontrapunto bat zela, da como que bide ikusten nintzen en plan, bueno, ok, baina momentu batean resbalon, bibo. Eta ez deten du, eske joaten zaretenean hain de extremos, gero, noski epaituko zaituztegula gehiago kontra esanak izateagatik. Anda, toma por saco. What is she saying? Bai. Epaitu jendia nazia izateagatik. Epaitu. En plan, nola esan nuke hori? Jasango, pentsamolde ezkertiarren barneko pentsamendu hau, non izan behar gara, Santa Maria Madre de Dios, momentu guztietan. Ez que ezin dut, zufaten zare, en plan, eta badakit gauza politiko oso manido bat dela, eta euki behar degula gure buruarekiko exigentzia bat pertsona ezkertiat progresistak bezala, eta izan pixka bat jende ona eta jende majua, baina ezin gare hipersegmentatu ez garelako ambitu guztietan, guztiz perfektuak momentu guztietan. Eta ezin diegu alde eman mugimendu politikoa afina duten pertsonei egin dutelako behin akats bat. Eta dago tendentzia oso majorizatu bat, non hau gertatzen da, eta ze gertatzen da, jende kontserbatzaile fatxa
ero guztia dagoela super batuta, zeberkatzen dute elkarraien dena, eta hau ez dugu kopiatu behar, exigentzia esatea, ona da, baino mesedez, ezin zarete izan la polizia guk momentu erotan. Pixka bat bai, baina ez eraman maia real batera. Nire bat bani me da igual. Nire ere. Me da igual. Importzait askoz gehiago el CEO de Iberia. Baina gerak molestatzen dit gehiago, hainbeste jende kontsumitzea bat bani, ez ere ez beste gauza asko, baina bueno, whatever. Hau ez den gaurko gaia. Ei, denboraldia amaitu da! Mi esker gure entzule guztioi gurekin egoteagatik beste urte oso bat 36 kapitulo, 106 garren kapitulo gabitz grabatzen gaur, iaia dirudi duela 6 kapitulo grabatuko nuela 100 garrena. Cruella de Vil. Zer esan duzu? Nada, txiste bat, baina zapaldu egin didazu. Ez dut dut esango. Zekandiak ja entzun da, autopistan daudenak, haien familiarekin kotxean, entzun dute eta asko egin dute barra nire txistearekin. Ez amerriz ez duela entzun? Ebaten duela 6 kapitulo grabatu genuela 100 garren kapituloa. 100 garren kapitulotik dena aldatu da. Orain ja ez gara honak. Programa hau amaitu behar da. No, broma da. Izan ditugu tirabira asko, izan ditugu igoera jeitxiera asko, eta igorrera asko. Igor esan kaixo mikrofonotik gure entzule guztiei. Kaixo hemen gaude, kaixo. Ikusten, Igorren ahotsa, aurpegia. Zenbat marikoik idatzi dizute Instagrametik. Grinderretik. Atera zermetik, Flop Kultura. Ez dut Instagramik. Ikusten. Eta Grinder. Partidazo, Sare sozialik gabeko gizon bat, ladies. Menudo. Partidazo, que tiene senido. Zer ezan behar nuen. 36 kapitulo egin ditugu eta gaur nahi dut pixka bat gure... birpaso bat egin. Horixe da, birpaso txiki bat egin. Orduan, mesedez, aterako bazenu Spotifya, eta gero amaieran egingo dugu... Spotifya ez. Jarriko euskalherrigratia.eus. Asko zare hobe, egia esan. Hor entzun dezakezu delako gure Flop Kultura. Egingo dugu top 5 ikustaldi gehien izan dituzten kapituluak, zeren eta pasada didate estadistika guztiak. Dakizkit gure programaren tripa guztiak. Dakit guzti bat pertsonek entzuten. Dakit non zaudeten eta ze IP elbidetik entzuten ari zareten eta badakizkit zuen elbide guztiak. Bat guztien izena bizen, elbide, horixe da. eta nan zenbakiak. Eta kreditu txarteleko zenbakiak atzeko kodigoekin ere bai. Ez doa. Eskerrik asko euskalherria.eusen kukiak onartzeagatik. Ez dugu kargatzen. Pues nada, ez dugu egingo kapituloa. Amaitu da. Niko goratzen dut hasi ginela Kika Udaren kapituloarekin. Ez zen Kika Uda izan aurten? Bai, jazte, Bai. Banago. Mentxe, euskalherrigratia.eus entzun gai gure atal guztiak. 608 bederatzi. Badi badutuzue agur mezuak ez bidali, segiaz gara itzuliko, datoren denboraldira arte. Idatzi, erabili gure traola. Hori da, erabili gure hainbeste jendak erabiltzen duen traola. Kika hau da. Beste egunean borrau nuen aplikazio hori. Isa. Bai. Zeba. Ez zait importa. Dena da superpropagandistikoa. Eta nik ez sartzen. Da como que TikTokek kendu bit bizitza. Eta isan sartzen nintzen bakoitzean dena ziren como... En plan, nire algoritmoa ez zen nirea, dena zen como adimen artifiziala zindako basura como raro propagandistiko konservadorea. Eta gero bai pornografia pixka bat. Madonna repost AI generated images of herself and Lady Gaga on Instagram. Hori atrezte. Create a new persona. Ez du guaipatu, bueno, gure ipatuko dugu. Egingo dugu demoraldia den birpasua. Egin genuen Lehenengo atala, Kika Uda, Kika Loreiz, Kika Loraze, Uda bukatu da, Eta Uda berria astea dago. Eta pasada, Kika Loraze. Kika Winter ez genuen edukie. Ez, asko proposatu zuten... Kikoño izan genuen, baino... Kika Otoño. Bai, Kikoño. Maravilloso. Ja, egia da, gelditu da pixka bat izekada. Bai, kirolaiko... Osa, como que jaretuko du bere bolak edukitzen eta, baino como que gelditu da hor pixkat. Ja. Ez que las moderadoras bukatu da. Hor gertu da zerbait arraroa, ez? Bukatu da betirako? Ez dakit, bapatan jazute igotzen das moderadoras. Eta Genesi, omen dabil, proiektu bat egiten... La Bola Negra. Ez dakit ikusi nahi du La Bola Negra. Nik ez, tio. Zeba? Ez ditazorita bat ere deitzen markatu. Pues niri bai. Xabien proposamen cinematografiko berria. Eta hendik ez dut ikusi mi pequeña... Nola? Ez dut ikusi, ia... Mi pequeña señorita. Mi querida señorita. Ez dut ikusi, uste dut, Xabiak egineko ezer. Ikusi dut, Pakita Salasen lehenengo denboraldia. Eta ez dara woke. Ez dara woke. Mogollon. Pues nik dena ikusi dut, eta por el culo dela. Pakita Salas. Bai.
Bueno, Veneno. Zuk ikusi duzu Veneno? Ez dut ikusi Veneno. Ez dut ikusi Veneno, ez dut ikusi La Mesias. La Mesias da dena. Ikusi dut, incluso... Eskerra ikusi duzula, porque ez duzu goratzen. Ez dutzen izenak. Martin Urrutia, esta basura... MMF... Mariliendre. Mariliendre, incluso... Mefe, Popper. Abesti hori zen? Bai. Mefe. Martin Urrutia, musu handi bat hemendik. Jarretzen dugu? Bai, noski, sekik hau da amaitu da, baina badakitu zer ez dena amaitu. Atzerapen adierazleak, atzerapen periodo zoragarri batean. Beira, nik ez dakit top bostezin izango, baina nekin iranda, hau egongo dela. Gero ya esango didaz. Esango dizut. Nik esango nuke, bai, oso kapitulo oso kapitulo ona, oso... Eta hitz egiten dugu, egiaren inguruan. Oraindik dagoen realitatearen inguruan. Beix, uste dut, Zara Larsonek jarri duera bere adreilua. Clint Lukearekin bukatzeko. Egin du asko egia esan, asko uste. Bueno, Zara Larson nek bakarrik ez bere makilatzailea. Nola ditzen da? Ez dakitu ditxe bertan. Fagota numero 12. Baina, ez da emakumeat. Trabaja. Bai. Zer ezan behar nuen, astu entzait, jadaitu. Beixa, Clint Lukeak eta oraindik ala orden del dia, gutxinaka ari gara hori aldatzen, baina oso mantxogoaz. Uste duzu La Casita de Bad Bunny dela atzerapen adierazle bat? Bai. Manon la han sacado de las catais, tía, muy fuerte. Eskerrik asko etortzegatik. Urrengo atera izaten Kepa Jekorarekin, que por cierto, orain Kepa Jekorak dauka programa bat hemen Euskal Herria irratean, igual flop kultura izan nahi du. Aktivismoa belaunaldietan zera. Nor da Kepa eta nor da Gomi, gubion artean. Ni naiz Kepa. Eta ni Gomi biba. Biba, bai. Izutare, majua. Muxu bat emendik Kepa Jekoraren zat. Urrengoa gehi gorria Euskauboiekin. Euskauboi, ke maja. Baja, Euskauboy. Oregontzan. Horin Euskauboik dako programa bat, beste tipo batea zinemaren inguruan hitz egiten. Eta ni naiz, entzun gatoaz plataforma guztietan. Eskerrik asko. Zinema? Baina bar dugu reviewa edo zerbait, Ze gertauzen kapitulo horretan. Oso maja, etorri zen bere bartulo guztiekin. Beti darama zerbait buruan pertsona honek. Baina zin bait egin nuen den marikona da, zertana perfecto, gure gauza. Beira reviewa eginda. Maravilloso. Urrengoa, Halloween berezia bota flop hiltzaileak. A ber, kapitulo hau... Kapituloren planteamendua oso ona zen. Hemen hasi zen dena aldatzen. Pena, que niri beldurra batzen zian pixkat gaia, eta orduan, landu genuen, como aktualitate pila bat, egia da, aktualitate pila bat geneukala, eta orduan, bopeta flop hiltzaileak iltuzen como azkeneko 5 minutuak. Bai. Baina, premisa oso ona zen. Aldatuko zenuke zerbait, nahi dezu aportatu beste hiltzaile bat. Pusera izetu kurritzen. Gypsy Rose. Slay. Baina, esan genuen, ez dakit. Ez que berez ez da hiltzaile. Bueno, bai, eta Obama ere ez, no te jode. Bueno, Gypsy Roseekin ari dira, oza, daude movida batzuk. Bai. Filtratu da, ikusizu bideoa filtratu dena. Filtratu da bideo bat bere oraingo senar mutilagun ezakit. Peter? Ez, Peterri oraingoarekin. Vale. De la bere ex mutila, o sea, una movida terrible. Eta dago bideo bat Gypsy Rosera en plan, all your lies, no sé qué, eta hola, mosten manta bat. Eta zergatik egiten du hori? Ba, ez dakit. Baina zergatik filtratu da, nora izen grabatzen hori? Berak grabatu zen bideo hori bere senarraren zat. Eta filtratu da bideoa. Mola. Eta, wow. A ber, oso ondo ez dago pertsona hori. Ez. Urrengo kapituloan nire gogokoena personalki. Beste inorena ez, zinema gomendioak. Ese, bueno, egin zu. Orain ja daukat zinema programa bat, así que nire goze guztia seturik dago eta hitz egin dezake pelikulen inguruan. Ideia puta gabe izan, ideia puterik izan gabe. Orduan, ez da zer gertatzen, baina gustatu zitzaidan asko zure partetik ariketa oso eder bat zela pelikulen inguruan hitz egitea. Kien egitzen dezake zinemari buruz, baina nire ikuspuntotik. Baina ez dezu nahi egin inoiz? Ez nahi zinema zalea. Ez que ez nahi, ez da gustatzen. Baina ekarri zenuen pelikula interesanteren bat. Ba, ikusten ditut pelikulak eta ez dizkit pelikula ikustea, baina ez como orokorrean, eta ez como, ai, zinema, Joan behar gara zinemara. Ni joan gonitzak, ni beti zatuko lo mismo, joan gonitzak guztorago ikustera, jo que se, Los Trolls. Ikusi dugu, Cada Mojón. Eta? Zuk eta biok batera. Eta? Ba, nik gaizki pasatzen dut. Ikusi guren, Espojaren azkeneko pelikula. Bazofia inmunda. Ba, oso gustora. Como huele aquí a basura. Vaya mojón. Nahiago dut ikusi. Eta Trolls hiru? Kasi lokartzen naiz ni. Ba, jorizatzen joan ginelako, ezan genuen juer gaurreko gunean joan ginen atxaldeko lau eta... Berdin da, pelikula ezen ona. Bueno, baina... Baina el bebé jefazo?
El bebé jefazo 2 da bizitzan ikusi ona. dudan sekuelarik onena. El bebé jefazo. Ez dago txantxarik nire Peliculón. hitzetan. Bebé jefazo. Bai. La Bob Esponja pelikula. Ikusten dugu basura den. Eta. Ezin dut horrela hitz egin duka Los zinema programa Croods bat. 2 dira egin diren pelikularik onenak. Bueno. Oso onak dira. Bai, eta Jan Dielman. Croods bi, Danos de ikusi gero lehenengo aldiz pelikula hori, pero meadas de la risa. Baina negarrez, incluso. Ez que daude esena oso pare bat, bai egia da. Uste dut, Irubidar 6 sinema gomendioa kapitulo egin nuela, zenabil begiratzen data, eta alineatzen da pixka bat nire hiperfijazioarekin Jean Dielman pelikularekin. Orduan uste dut, egin nuela kapitulo hori bakarrik egiteko pelikula honen inguruan programan. Norbaitek ikusi badu pelikula hori, denelen gomendioagatik, mesez, erabili gure traola eta esan. Asko sentitzen dut zuen bizitzako 3 ordu terdi horiek ezin dizkizuet itzuli. Orduan eskerrik asko ematearren nire konfiantzara. Urrengoen etorri zen emakume. Falta da kapitulo bat. Ez? Bai, Irubidar 6tik Irubidar 8 pasagara. Ez nidok ez zazpi. Eski ez daude. Bai. Horrez zara behar. Jarraitu. Hombre gara, euskalherriirratia.eusen. Vale. Ja? ¿Qué me dices? Vale, ba... Ronda, azkarra! Pau Goienerekin, kapitulo oso divertigarria, gero Krisalida alairekin, oso divertigarria, Lana jaiotzekin, zebat gonbidatu jarraian, no? Izan genuen, bueno, aipatu behar dugu, orain izan dugun gaizki ulertuaren inguruan, izan genuela periodo bat introaren copyrightarekin pixka bat traketxa, eta horregatik, depende ze plataforman entzuten dezuten, kapitulo batzuek igual galdu egin dira. Pau Goieneren kapituloa adibidez galduta dago hainbat tokitan, eta pena asko ematen. Baina zoazte, Euskal Herria Irratia.eusera eta bertan eskuragarri duztu edo haini kariño musikro. 6 9 bat. Gero labari plantxar, labarrek egiten dit gostin bat. Bo! Publikoki salatuko. Ez dugu hitz egin duen inguruan denboraldi honetan. Bai, aurreko kapitulan hitz egin genuen. Aurgia gay. Musu handi bat trakatraren zat, gure urrengo denboraldian gonbidatu izango zara nik egingo dizut interpretazion simultanea. Eta nahi desun beste guztia. Urrengo atera izan zen zuzenan Durangoko azokan, Aimar Zeta eta Itxaro Bordarekin kapitulazo. Kapitulazo donde los haya. Kapitulazo, bai, oso kapitulo ona. Urrengoa, egu berriak iristen ari ziren, Bopeta Flop opariak, eta genuen gure Bopeta Flop opariak. Bai. Eta oso ondo. Eta oso ondo, jendeari izugarri gustatu zaio. Nire amak aurten egin dit ezkit opari super onak nire urte betetzen. Beira. Nire ama beti izan da super txarra opariak egiten. Baina esanten diozu zer egin. Ez, baina horten ez. Berak bakarrik egin da. Bai. Zuzen den konbentzitutan inegoela entxufauta. Bai. Ba, uste nun bai. Ez que zure amak inkriminatu ninduen. Ja. Bere amak esan zen. Nire ama bai, super esan dit Danelek enresada. zen nahi duen. Eta nik nion zen esan. Ke tia. ¿Qué ha dicho de mí? Urrengoa, nire uste izango da, ez daba entzunena, top bi, gure iritzirik wokenak. Woke. Osa, eske... Nos encanta ser kapitulazo. Ze ona. Jendari se gustatu zitzaion, eta ideia oso nahi izan zen, bai. Pentsatzuz, egoberetako afarietan, bai. Gaiabek ateratzea. Nola izan wokeena zure etxean. Oso eta hori guarengo dugu bigarren zatian. Bai. Beti oso arrotza egiten zait jendeak benetan daukonean bere familian jende fatxa. Ulertzen dut hau privilegio bat dela. Zer, fatxarik ez dut? No, hori da, bai. Ja. Eukitea Nik bai familian dut fatxak nire. Bai, Y claro, mal. Bueno, ya ez naiz beraiekin eramaten. Ikusten, eske gero... Eske, pasa gorrotoak separatzen du. Pasa guberiak lagunekin. Nire afaltzen dut, urtezar gauean, Celeste Poliester, Aizemin eta Posidonia Ozeanikarekin, denak ez bitarrak, denak vegetak, eta pasatzen dugu, hain ongi, bueno. Hau da, wokismoak nahi duena, familiarekin bukatu eta denak izatea ez bitarrak eta vegetarianak. La familia nuclear zarete Zuta Celeste. Bai, aita eta ama. Los roles. Zuta Celesteren artean nor da aita? Celeste. Osea... Ama zazpi zigarro erretzen con un monster. Bai, bada. Celeste da aita. Egia da. Urrengo atara. Ui, Felipe. Urte berriko proposamenak. Doing whatever. Urrengo atalan urrengo temporaldian emarko genuke atalau entzun, eta ja, baten bat bete dugu. Ez daukat kapitulo honetako oroimen bat ere. Bat, ez dakit ze proposatu nedan, zer egin nuen nor nintzen nire bizitzako momentu honetan, ez dakit. Ba, odate batzuk egitez guna como lobotomizadas. Hau, adibidez. Da, como que torri bar gara eta egin bar dugu gure lana, baina. Bai, en plan, gaur kapitula gaude, bueno, ya saldrá. Bueno, urrengo izan zen bikote ikonikoak. Hori oso divertigarria. Porque zen bikote ikonikoak eta gurekiko antza. Urrengoa, por las infancias. Queer haurtzaroak. Carrefour gorrektan radarra. Urrengoa etoritzen Asier Mendinu eta
Txutxu-mutxutxukun. Kokun. Eta hau Butterfly. esperut, berak esan zutea, ez badakit ez duela flop kulturan zuten, baino, bi pertsonek esan ziat, ezin zutela atal hori entzun. Ezin zutela? Ez. Zergatik? Oso mantxek egiten Bai! duelako. Dios! Asier mendinueta nire bihotzean Maite dugu eramaten Kristore zaitut pila. betirako, maite zaitut, baino audioak jarri behar ditut biderbin, entzuteko normal. Entzuteko Nola egin normal. dezakein mantxo. Da munduko pertsonarik mantxuena, eta ez dezu ikusi etxian ensalada bat eitzen. Boa. 6 horas y media. Da pertsona zora. Tomate bakoitzak egiten dio autopsia. Ez que da gauz metodika, Ez dauka presaik bizitzan. No, desde luego. Ez dauka da fantastika. Desde luego. Urrengo izan zen dantza anepe azedorekin. Bai. Gure anepe. La nepe. La nepe. Asierren mantxotasuna konpentsatzeko ekarri Ekarri genuen genuen ala la gindilla. nepe. Ja, total. Bai. Urrengoak Zoragarria. azetaritza Ian Ruizekin. Que maja. Perfecto. Ian Ruiz izan zitekeen gure semea. Ok. Ez dozu uste? Bai. En plan, nahaztu gure genomak. Bai. Eta agertzen da Ian Ruiz, musu bat hemendik, soitu Maite padre. dugu pila bat. Urrengoa ezkontzak Ainhoa Etxebarrierekin eta bere ezkontzan egon. Eta bere eskontzan egon ginen. Hombre, que si egon Garria. ginen, bai bazofi. Ainhoa Etxebarria maite dut pila bat, tio. Egin dut broma bat. Eh? Egin dut broma bat. Nik ere maite dut asko. Ainhoa Maite dut Etxebarria. pila bat Ainhoa Etxebarria, tio. Bai, oso majada. Da, ai, Y maja. como fuma la tía. Boa, da perfecta, eske da perfecta. Zoragarria da. Da perfecto. Eta esan genuen, normalan, hau bukatzen denan, gonbidatu batzu jaten dira, beste batzuekin bazkaltzen dugu. Ainhoarekin egon ginen, prokazio atxalde osoa. Ezin zen bera libratu gutaz. Osea, Gu ginen arazoa. bai. Ni sentitu nintzen astuna. Bai. Ez, baina Igual, bai. vale. Osea, nik demonio asko ditut barroa. Urrengo gura izpekin, Maruxakekin egon ginen, eskuminak diskoari buruz hitz egiten. Ke diskaza, Ba, eta flipatu nuen, Amaiak zer hitz egiten duen. Amaiak oso ongi hitz egiten Amaiak hitz du. egiten du, oso ongi. Ba, eta oinatek 4 urte ditu. Oinat da ingaztea. 4 urte Qué ditu, fuerte es. tio. Diot, esan behar nuen inbidia dio dela, baino ez. No, jaia, Baina pixka bat bai. ja. Nik, betzatzen dugu bera, nik ez nuke botako atzera, baina urte bete ere ez, Mitiko egiten en plan, itzuliko nintzateke orain institutura, nik nahiago dut holokaustoa. Osea, Bai, nik bai. Nik bai, eta inoiz ez nintzen itzuliko, baina, badakizu zer pizten didan inbidia nire barruan, zeni guztiok dakigu naizela oso butch, eta oso manly, eta oso, Yeah. eta oso cis, eta naiz action man. Baina, inbidia ematen dit ikustea jendia dela hain gaztetan, hain megafagota. Eta ez duela como egunero sufritzen, egunero. Ja, Badakizu, ja, eske, bai. inbidia asko naiz izatea. bai, hori bai. If I were a bomb. Bai, hori Plan, ere. niri gertatu izango ba Nindu? litzaidake, Ba, toma ah. ja. Denboraldi horretan, ez dakit igual Ja. nengoen oin con el tanga por fuera. Bai, hori bai inbidiagarria dela. Bada. Gaur egun. Bada. Eta oraindik ez, baino, jode, guaino asko askatasun handiago daukate, eta hori fantasia da. Tio, Davidze, umiak patixuan bigarren mailan K-pop egiten egiten. TikToks de metrika. Ba, perfecto. O sea, por favor. Eta gaten klasera tangarekin, bueno. Que nadie apague tu luz. Bale, urrengoa, bestela, Bai. denbora. Hau ere uste dut top 3an gutxienez egon behar dela, uste dut top bat izan daitekela, Ikusiko dugu. 30 urteko krisia. Vale. Kai batu behar dugu aterazela justo este berean, beretan zabizteko atal bera, 30 urteko krisia, noskopian. Inork ez genuen hitz egin. Justo derazen Egia azte da. berean. Eta inork ez du entzun benetan zabitz. Así que berdin da. Urrengoa tatuajeak, Bai, egin genuen tatuajeak. bai. Bidaliko Hau izan diogu, zen, ja, en plan, ja, doing whatever. doing what. Doing whatever. Behar dugu ze, las mascotas. Urrengoa Bob eta Flop bidaiak, Vale. jende asko etzen bat ere ados egon nirekin. Ez que ez zaizu gustatzen bidaiatzea. Bentze du jende asko, eta hau dazte, gero, nire lagunen taldean komentatzen ditugu. Pertsona batek dio zerbait ez jende asko. No, bik edo hiru gutxienez beke. Jende asko entzuten du Flop kultura. Shout out Saioa. Hala. Shout out Oiane. Venga. Shout out Aizemin. Bai. Shout out Viviana Bakana. Venga. Shout out. Posidonia Ez que zenika. posible izak entzuten duen, Farisea. Hala. Baina hoiek bai entzuten dute. Ba, Eta zorionak. komentatzen dugu. Muxo handi bat emendik. Podridos. Urrengoa oso ere atalona belaunaldi galdua. Por cierto, pertsona batek maja, mi esker, erantzun zidan, bidali zidan post bat hitz egiten zuela, hori Z eta millennialen artean gauden belaunaldia nola ditzen. Zilenial. Ditzen da, la generación Funko Pop. Oi. Nola ditzen da? La generación Pop Mart. Generación La Bubu. Jolin, ez dakit, Gogoratzen zu La Bubuak modak egon zirenean. bai. Ke cosa. Sin maiz etorkitu mezua, baina hori, badago Ke izan bat. momentos. Urrengoa, aixialdia. Doing whatever. Nire gai jogokoena! Aixialdia, zergatik. Ja egin dugu lana. Whatever. Orduan, hitz egingo dugu berdina, baina jaiotz gabe musu handi bat emendik. Baina bueno, izatzen nahiko woke ere, nahiko... Ez que batzutan, horregatik, 100. kapitulotik dena aldatu da. Bai.
Ze gaiak irtengo dira. Eta ezin dugu hitz egin de nuestra woke agenda bost izen ezberdinekin. Zeian notatzen da, ja usaintzen du. Vale, azkar eski bestea denbora. Venga, tira. Sorginkeria eiderrekin Miss Perfecta, Jarraitu. maite dut. Arte eta kuirtasuna oian indartekin. Bai, musu bat hemen. Oian maite dugu. Oso serio ere, oso hitz egiten du oso... Oso seria da. Bai, oso ongi. Coachella eta musika, perfectas. Por lo que sea. Eungarren atala, Eungarren atala den aldatu da. den aldatu da. Mierdo olimpiada. Hemen hasi nintzen nik tituluak jartzen, hemendik aurrera eta somatzen da. Urrengoa Leire Letu, Bai. Miss Perfecta, aurrekoa mazkaldu genuen berarekin. Leire Leturen talentua nintzak. Leire Letu da dena. Osea, itzuliko da, Jakin ez zuela itzuliko da, tengo dugu atal bat, bakarrik kartekin. Magiarekin, bai. Ja utziko dugu elkarrizketak, ena perfecto. Karta magikoak. Urrengo arratsaldezko flopak. Arratxaldezko flopa. Atxaldean de grabatzea, ez tarde. dakizu nola aldatzen duen muda. Okerrera gainera. Bai, inkluso kolorea. Urrengo izan zen Mediterraneotik cruisinean. Bai. Oso ataldi bategarria. Egia esan. Eta urrengoa izan zen... Oian eta Marinarekin egin genuen atala. Bai. Deitzen dela horrela. Kanon! Eta Eta hau izan da, azkenekoa. eta pasako gara entzunaldien top era. Esaidazu zure belaunaldiko. Denboraldiko kapitulori gogokoena. Nirea gure iritzinik wokenak. Iritzik wokenak ba, ez dago top bostean. Ez da, Ez dago top bostean. Ez Ba, que jakin behar dezu. nik jarri nuen Instagramen kuadrito bat, en plan, zein izan da zuen atal gogokoena, eta asko komentatu zian, nire iritzik wokena, eta 30 belaunaldia. Ba, Bate jendea. komentatu zian, maite zaitut, ezakit nor zaren, baina maite zaitut, Kepa Jekorarekin, y yo, vale, Estás perfecto. muy bien, estás muy bien. Atal hori, pues perfecto. Igual konfunditu bien. Gero ere jarri nuen, nor konbiatu beharko benuke, eta había cada nombre que yo así. Hitler. Ok. Zera, top bosta. Kontuan hartu behar da. Claro, si gonbidatuek asko alderatuko dute, edo ez. Flipas. Gonbidatuekin gehiago entzuten da. Paso. Kontuan hartu behar da kapituloek daukatela oso bonus notable bat longevitatean. Hau da, kapitulo bat irten bada duela 3 aste, ba ez da entzunena izango. Claro. Orduan, kapitulorik zaharranak batzutan dute. Baina ingo dugu 5 gora, bale? Ezan dituzun guztietatik, ez dago bat ere top bostean. Paso total. Ez dago top bostean. 5. postuan dekagu, Irubiderbi atzerapen adierazleak. Hori bai esan dut, Bai esan gilipollas. dezu, egia da bai esan dezu. Gezurtia. 5. topa, kaixo! Gure aurreko azteko gomidatua, kaixo. Top bosta bai, bai asartau dezu. Esan dut. Atzerapen adierazleak. Top 4ean dago Irubideramasei queer aurtzaroak. De la nadísima. Ez duen espero. No, eta ez duz esperoko beste guztiak. Osea, top bata, eman 10 zaizkizuket, 30 saiakera, eta ez dezu esartauko. Benetan. Top 3an, eta ja azten gara sartzen en tema, Irubideramabost, bikote ikonikoak. Ez da egia. Ke bai da! Ez da egia. Ke bai da, eta itotu Bai, horrek entzun du mierdon hori. Zenbakiekin. Eta ojo, top 2an, Irubider bat kikau da. Baina, a ber, hau dago super gaizki, porque hau zen Ez ez du, dago bat ere gaizki. jendeak utzi duela entzutean. Ez. Asisten entzuten eta Ze- gero utzi du. Ez, ze daude bat eta 2, eta gero 15 eta 16, eta gero orain dut ordena. Baina bai, ze longevitateak asko egiten du. Ja, hori bai. Eta top batean, inoiz asmatuko ez zenuen bat dago, eta nahi dut esan, kapitulo honek dituela beste kapitulo guztien baino ikustaldiak bai, askoz gehiago, igual bikoitza. Eta igual somatu dezu oinarte, tendentzia bat dela, ez dagoela gonbidaturik. Eta Orduan, lo de hontan que bai. gonbidatuek Ah, aldatzen egia da. dute, me da igual. No, top batean ez dago. Ez dago gonbidaturik, oza, top bostean ez dago gonbidaturik. gonbidaturik duen kapitulo horik, os dan igual. Eta nik podcastak entzutean, bai somatzen dut, gonbidatuak daudenean, ez dela interesatzen egin beste. Nahi dut egin jendearek, nahi dut entzun jendea hitz egiten, nahi dut entzun triksitakati hitz egiten. Ja, Ez nahi igual dut egin behar entzun dugun hemendik kentzea. aurrera da, como ez elkarrizketa bat gonbidatuari, baizik eta gai bati buruz hitz egin gonbidatuarekin. Ja, baina gaia izan beharko litzateke pertinentea gonbidatuaren zat, zedabit onaino etortzen eta izan beharko litzateke espazio promozional bat. Bueno, igual galtzen diegu ziri, buruz egin nahi duzu. Vale. Woke moment. Venga. Horrek seguro aldatzen duela Ez dena. gaitezke egiten mundu guztiari izan zure iritzirik wokena. Hori oso nada. Urrengo denboraldean. Hemen grabatu nire ideia izan da. Ez lapurtu benetan, sabit. Oye, Daniel. Ke broma Ez da, broma. esan degula lehen esan degulako, getamalgarren krisiarena. Lehenengo kapitulua eta 3. flop kulturako denboraldiko gloria eta ore guztiaren irabazlea. Urrezkoa. Zindar unduro ni dios da Irubiderbost Halloween berezi.
pop eta flop hiltzaiek, baino aurreko kapituluak, baino 600 entzunaldi gehiagorekin. Guapa! Bueno, 600 ez da inbeste, joder, uste dutela. Baino... 600 piko ikustaldi gehiago. Zergatik entzun duzu, hori? Gustau zaien mordo bat. Eta ni egon nintzen... Igual egin barduko benetazkoa. No, egon nintzen atzo hitz egiten, eta da, kapitulua, non hitz egiten dugu, eske goratzen dut kapituluaren klipa egitea, ez zegoen ezer gaiaren inguruan, eta kapituluaren klipa ziren dena izen propioak, eta zonen, aiama, hau oso ondo joan behar da, gero saretan oso gaizki joan zen. Baina oso gertatzen da, hitz egiten degula, Mayhem Touraren inguruan, Luxen inguruan. Ja bestu? Ai, ez da Lux. Hau. En plan da, Berhain singela ateratzen den kapitulua eta ematen dugu iritzia. Hitz egiten dugu jazz partiaren inguruan zure esperientzia. Dena dira mierda. Ez, show de los gemelosaren inguruan. Dago, como gauza mordo bat, eta gero azkenengo 5 minutan zategu Jeffrey Dahmer, flop, agur. Igual izan daiteke egindak egu beritan askontzun zuela, eta loro. Baina Halloweenen da. Ja, baina, bueno, pues, hilabete bat berandago egu berriak. Bale, guai. Ba, hau da egure irabazlea. Eskerrik asko gurekin egoteagatik. Espero. Halloween berezi gehiago urrengo kapitulua. Gure iritzi woukena, eta ez dago, 30 urteko krisia. Ze berriak dira. Berriak? Ez hainbeste. Zabitz dei bat jasotzen eta igual filtratzen ari da mikrofonoan. Ai, buzón de voz. Oso sensiblia naiz telefonoen bibritidoa. Badakitzu iPhone 13ak akatzen ari direla? Ah, bai, nik edo kat. Ai, telefono bat. Ze? Ez doxeatu. Zakin norden gainera. Hore hartuko dut. Ai, que pesada. Beno, que agur, O sea, sin más. Que hau izan da dena, que mila esker flop kultura entzutagatik. Mila esker ez da dindu guztenan kaletik, eta lo que sea, en plan, entzuten duztuela flop kultura, niri bertan ilusio handia egiten dit. Erabili traola edo komentatu edo zein lekutan, entzuten duztuen flop kultura, nahiago duztuen bakarrik edo gonbidatuarekin, azten izten duzuen atal gogokoena, dena perfecto, maite zaituztegu, eta? Ez dut aipatu top bostean, baino oroar ditugu geroz eta entzunaldi gehiago, orduan nik ez nuen espero, baino geroz eta flop gehiago gara mundu honetan, eta maite zaituztegu, horrengo urten arte itzuliko gara gidoi gabe, eta inoiz baino guaukago, musu bat. Mila esker, agur, Igo. Justo gelditzen da musika, joder. Agur! Jolín, que parte de mierda. Botatzera. Venga, agur, musu handi bat. Ondo pasa uda, zeuda, ez dakigu handikan. Agur, maitiak.